Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur sustantzia kantitateak ikusiko ditugu. Hasteko, mola sustantzia baten oinarrizko kantitatea da. Moletatik atomo edo molekuletara pasatzeko edo atomo edo molekuletatik moletara pasatzeko Avogadro zenbakia erabiltzen da. Zein 6,022 /43 mol minus bat bezala ezagutzen da. Moletatik atomo edo molekuletara pasatzeko bider Avogadro zenbakia egin behar da. Eta alderantziz atomo edo molekuletatik moletara pasatzeko zati Avogadro zenbakia egin behar da. Orain hau adibide batean ikusiko dugu. Zenbat mol atomo daude 8,5 /45 atomo dituen burdin zati batean. Hemen ikusi dugun bezala, atomoetatik moletara pasatzeko zati Avogadro zenbakia egin beharko litzateke. Orduan, jakinik burdina Fe dela, egin beharko genuke 8,5 /45 atomo burdin, bider, jakinik bat mol burdinean 6,022 /43 atomo daudela, Avogadro zenbakiarekin, jakinik. Zatiketa hau eginez, atomoak goian eta atomoak behan, konbertsio faktorearen bidez, orain zatiketa egin beharko genuke molak ateratzeko. Orduan, geldituko litzateke 8,5 /45 zati, Avogadro zenbakia 6,022 /43 zatiketaren bidez molak kalkulatuko genituzke. Kasu honetan, 141,15 mol burdin lortuko genituzke. Eta hau izango litzateke emaitza, molak. Bale, hau izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakitun.